Gizonezko bat hortzen, etxen, kriston buruko minekin, ez du, Euskaldunok gehienak, kostetan zaigu meikunak jotea, eta hori mine bai, baina meikunak juteagatik. Eta une etorri, eta gehoztetan buruko mine handigoa, alako batean da. Mine zin jasanik zehonen, meiku gara juntzan, eta alako batean, meiku azterketa egin, alako batean, gorpuz guztiak edatu, inbarreko azterketa guztiak egin, da, zuk daukezuna da, arrautzetako mine aukezu, eta erauken soluzio bakarra da, bakizu bi arrautza dauzkezu, eta bat nintzeken du, eta horrekin, bitzea ergazuzun buruko minek eta jungo zezkizu. Eta hortxe da, gizona arronak ezkaduta, ondo pentsatu barra ez, arrautza gutxi okin, eta baina buruko minek alamuzko zien, orduan esantzen, kenin barko, Orduan hori erabakiztuan, juntzan, eta arrautza bintzen eta kendu zioten, eta hori juntzita ezkion horrekin buruko minek, alako baten bizitza normalak izaituzan, eta hon baten, bazirien Bilbon pasion, gorte inglesa, txak. Hotza erosketa egitea aspaldin ez eta horren sartuzan, gizon hau korte inglesen, jantzi da ropa den da batea osatuzan, inguratuzan, da ala hori ikusten duen, asmoa, alkandura bat. Eta antxean, den gartzeona, hartatzen zuen pertsonan gana aurreratu, eta esan ziren, alkandura beharko nuke. Eta hoxe, behiratu beste egitea esan, berreta sortia. Nola, berreta sortia, eta nik erabiltzen duan taia, eta nondik antzeman dik, eta nire lana hoxe da, orduan nik horretik antzeman dizuta. Behin hasi ezkio eta horren ez, eta, zapata batzuk beharko nituzke bat, eta hogeita emezortzia. Nola jabetu dagoa nik hogeita emezortzia galtzen dudala, eta nola jakin zu azke. Nire lana da, eta jabetu nahi, seikun, ikusiet, eta alako da zer jo, ez nijo kompleto, eta kantzontzi batzuk hasi bat ditu, eta ez dut, kantzontzi batzuk nahiko nituzke, eta horiek hogeita bieta, ez. Nik hogeia batzen dut. Eta hogeia? Ez ez duk hogeita, ez ez nik hogeia batzen. Hogeia batzen bazu, jartzen zaizu hola, esku, eta arrautzetako min bat, emateizula buruko min bat?